Ekin jakintzari proiektu astea, lehenengo batxilergoan garatu dugun proiektua dugu. 9 proiektuz osatuta egon dena, 2 ikasturtez martxan dagoena eta metodologia aldaketa ekarri duena. 6 talde, 9 taldetan bihurtu dira, 10-15 ikasle egon dira proiektu bakoitzean. Jolastordua osteko orduak baliatuz, 14 orduko iraupena izan du proiektu bakoitzak eta proiektu praktikoak oinarri izan ditu. Beatarra eta 2 irakasle astero antolakuntza lanetan irailetik aurrera ibili izan dira. Beatarra ikaslei proiektu bakoitzaren nondik norakoak tutoretza orduetan azaldu izan die. Ikasleek proiektuen aukerak eta galdetegi baten bitartez egin dute. Proiektu bakoitzean irakasle bat gutxienez arduradun lanetan egonda eta 3. hilabeteko ikasgai zehatz baten nota puntu bat igotzeko aukera izan dute ikasleek. Horretarako, egunerokotasuna eta talde bakoitzak beste ikasle guztiei egin beharreko bere proiektuaren ahozko aurkezpena izan ditugu kontutan. Ategorri BH Institutuan proiektu aste bat antolatu zen, 9 proiektu berritzailerekin, eta niretzako aukera oso on bat izan zen, ze normalean klaseak modu pasiboan egiten dira, eta modu aktibo batean eta praktiko batean lan egiteko aukera izan genuen.